Don, kikilikon, saltzapika, tortolika, de buluzon, aitona martxelon, amona martxelon. Arratsaldeon guztioi, zein pozik nagoen berriz ere zue guztion aurrean aurkitzean. Pentsatzen dut... Arratsaldeon txiribiton. Esaten ari nintzaien aurtxoei, zera, guztiak ondo egongo direlakoan uste horretan nagoela. Guztiak ondo janak izango dira. Zu behintzat, txiribiton, ez zaude batere alferri galdua, Ai, gure tripas hau. Baina, nolaz bakarrik? Non utzi duzu, zera, Mirri? Bai, txikia, Mirri. Ze, aserratu egin altzarete. Falta zitzaiguna. Gure Mirri eta txiribiton, asarre. Nola? Mirri, baba zer? Ortegatzian, lortotzen nahi, ifarreta, solatzen nahi, nola demotre, biziko nahi. Baina Mirri, ze arraio egiten duk pipa erretzen? Pipa erretzen? Bai, pipa erretzen. Ni bezalako gizon, sendo indartsu jatorrak pipa erretzen dute. Bai, baina horrekin zer adierazi nahi didak, Mirri? Eta gaur gabian? Berrena batea joango nau. Eta zer? Eta neskatik ederrenekin, dantza nahi dugu nau. Pasa! Eta horrekin zer, Mirri? Gizon nago aizela pentsatzen duk horrekin, ala? Eta ero jongo nauk, taberna batea. Eta zer? 11 ardo litro hartuko izkiat. Ara, eta? Horrekin zer lortuko du? Gizonago izatea? Ire kalterako besterik ez da izango? Horrela gizona izango nauk. Kergerai, todo! Gizona ez gizona, beste batzu bezala, gizona. Altua, dotorea. Mirri, baina inork esan aldik inoiz gizona aizela. Inork esan otegia? Bai. Jende askok esan zira. Jende askok esan dik. Bai! Potolonek izate baterako. Beno, baina, badakik, iseka egiteko besterik, ez? Mirri egiten aia izen hori, ire kalterako utzutsik besterik ez duk izango, Nik aldez aurretik esaten diat. Pipa horrek ez nik batere kalte diete, bia. Noski. Gerokoak, Mirri. Ara gure Mirri. Ikusten? Ikusten? Zer? Ikusten? Noski. Nik niona. Mirri, nik nion gauza. Zera, zotina sartu zaik, kika etorri zaik. Kika nori? Neri ez behintzat, iri Mirri, kika daukak orai. Piparen ondorioz, noski. Nik
daukak, zotin izugarria daukak, Mirri. Eta guztia gizona izateagatik. Mirri, esango dia. Gizona aizi eta izan aiz beti lehen di. Eta ez duan pipa eta honelakoen beharrik. Noski, gizona izateko. Ez du lehena Mirri, baina gauza horiek ez dira lehendik esan behar. Beno, txiribiton, orain egin behar deguna zera da. Guazen Mirriren zat zera. Kika kentzeko sistemaren bat bilatzera. Zer diok? Arrazoia duk. Entzun, Mirri, honena zera duk. Minutu pare bat arnasik hartu gabe egon. Entzun, ulertzen, arnasik hartu gabe egon, eta horrekin Kika erabat desagertuko zaik. Arnas haundi bat hartu, bai, eta gero minutu tardin edo 2 minutun arnasik gabe egon. On laxi. Aguantatzeko arnasa. Egon arnasik hartu gabe, eta ikusiko du nola Kika pasako zeiken. Egon. Ez gehiagi gorritu, Mirri, lasai, egon bizkat gehiago. Geixeago. Ja, lasai, Mirri, lasai. Egon, eldu jok arnasari, eldu jok. Beno, heikiadi, ea, altxa, gizona. Egin orain frogaren bat. Nian banik esaten? Baina Noski! Egin frogaren bat, itzen... Ez daukat bat ere! Noski! Berriztika. Zer? Txiribitonak ez ditu barremerio guztiak ezagutzen. Mirri, honena basokada bat goitik bera. Edatea izaten da ona, horrekin zotina erabat kenduko zaik. Lasai, Mirri, burutik bera ez tarritik bera, noski. Txiribiton zer diok? Honelako gauza arraroak egin behar direla? Tira, batera edo bestera, ura edan beinipein eta pasako zaik, Mirri, seguru. Tira, Mirri. Baina barnea sartu beharra daukak ez horrekin bainatu, Mirri. Mirri, edango alduk behin edo behin ura. Tira, honelaxe, gozoa zegoen gainera. Eta, nola doa irezotina? Ez altzaik horrekin ere pasa. Nik ez dakiz bat zer egin. Mirri? Zertxo bat izan. Lasai egon, Mirri, berehala, izten batetan goaz kanpora. Segidan gara hemen, gero arte, Mirri, lasai egon. Eta ni bakarrik guztia. Eskubiderik ez dago. Baduaz, nire balako Kikarekin edo bakarrik usten haute. Eskubiderik ez dago. Zago eskubiderik. Oiek lagunak aldira. Oiek ez dira ezer. Ez adiskide ez lagun. Ni baka honelako kinkalarrietan ni ustea. Kontxo? Oi? Pasaintzait? Ez daukat Kikarik? Pasaintzait zotina! Ez daukat... Pasaintzait! Ez daukat Kikarik, hoiek etortzean ikusiko dute. Zango diet etortzean. Kabaruan! Nola godiogun adarra
Mirri, goazen, Mirri, esnatu guginan ta fantasmak. Iri kikak entzera etorritakoa gine. Baina, nire kikak entzera! Noski bada. Nire kikak entzera! Noski. Etxo da gizuen lehenagotik kenduta nuere, bai! Lehendik ez. Arrapatzen patxatu! Mirrik, tira, hemen dugu gaurko debuluzuneko lehenengo partaidea. Arratsaldeon, Xavier. Hola. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Edo egunon, ze esan behar diazu? Arratsaldeon. Arratsaldeon, eski ez bildurtu, ez kokildu. Beno, Xavier Orbegozo zera dugu. Kirol zale porrokatua, bai? Ez? Nahasturik nago beste norbaiteken orduan. Ez zaidazula esan, ez zera txirrindularitza ez zaizula gustatzen. Ez zaizu gustatzen? Ni nago erabandaztua. Pello Ruiz kabesta ni gustatzen zaizu bai ala ez? Bai. Banekienik. Zergatik gustatzen zaizu Pello Ruiz? Porque aginako festeta etorriko dalako. Zertara, afaltzera? Ez. Ateratzea. Atera? Osa, paseatu eta hola edo? Ez. Ziklista. Ziklista! Noski, korrika egitera. Oso ondo. Eta gustatzen zaizkizu zera ziklistak zuri? Bai, pixka bat. Beraz, ni ez nengoen bat ere oker, Zerbait banekien. Beno, guztitzagun kirolak alde batera. Haundi izaterako ze pentsatu duzu, Xavier? Mekaniko esatera. Mekaniko? Bai. Baina ofizio polita alda hori. Bai. Zergatik da polita? Asko etxean ibiltzen izlako. Bai. Eskuak zikintzen? Ez. Ez zaidazuela esan zera guante zuriko mekanikoa zeranik. Bai? Bai. Guante zuriekin ibiltzen zera motorra? Ez. Guante gorriekin? Guanterik gabe? Bai. Eta ez zera zikintzen? Bai. Baina gutxi. Bai. Azte suertea duen zure amak. Beno, gaur etzera etorri gaur honetara baizik eta gauza bikain bat egin behar diguzu hizkuntzarekin zerikusirik duena. Bertsoren bat kantatzera, ez da? Bai. Nahi duzunean, bertsoa kantatzen hasi zindezke. Baserritarro gera, denok langileak, batzuek zarraketa, besteak gazteak, ondo zaintzen ditugu geure baratzeak, horrela jarri zuen jaunaren legeak, horrela jarri zuen jaunaren legeak. Udan izaten dugu gehiegi lana, bildu beharra dago. Bestela denbora. Bai, baina denborik gabe geldituko gara. Lase, oso erki kantatu duzuta. Ea zenbat pustarra ematen dizkioten? Ematen dizkiote 12 pustarra! 12 pustarri! Ea Clinton! 12 pustarriak! Zuloa! Arratsaldeon, Noe? Zer moduz? Begiratu aurrerantz danak ondo ikusi zaitzaten. Nungo zera, Leitzakoa? Bai? Leitzako mutila. Polita Leitza, Niretzat, bai? Zuretzat, bintzat, bai? Esterria bina politxekoa. Bai. Baina Leitzan ondo divertitu daiteke mutiko bat? Bai? Bai, Igandetan, bai astegunetan, divertitua da? Atsegina da? Ba, eskolatik ateratzekoan pelotan hasten ga. Bai. Esate baterako, Noek zer egiten du igande batetan? Nik, gehiena dirua gastatu. Horrek ze esan nahi du, beste egunetan ez dezula dirurik gastatzen? Gutxiago ez ditalako ematen. Noski, igandetan dana gastatzen duzu, eta aste arterako bat xosik ez. Hori ez dago bat ere ondo, Zergatik ez duzu pixkat gordetzen astean zehar. Zanpatitxon ez delako gastatzen. Dana gastatzen duzu. Dena. Egia aldazuk harakine izan nahi duzula handia izatean. Bai? Dirua gastatzeko edo zertarako? Atsegin zaizulako takitxo, ez? Eta zergatik zaizu atsegin harakine izatea eta ez arkitekto izatea, esate baterako. Nire atxe karnizeroa delako.
karnizeroa da, harakina da. Baina ofizio politia da hori. Anetza bai. Bai, beti haragia, ebakita. Ez aldizute pena ematen behiak. Eta txekorrak, eta txalak. Batez? Eta hiltzen direnean ere ez? Ez dara. Eta aitak hiltzen ditu. Aitak hiltzen ditu, eta hiltzen ditunean hola azkeneko horrek ez dizu zera? Penarik ematen? Dioz gogorra dugu mutiko hau. Beno, Noek harakin bikain bat izateaz aparte, badu trebetasun polit bat. Nik badakit, txistea kontatzen ditu, ezta? Bai, kontatuko diguzu bat? Nahi duzunean hasi zindezke. Baserritar bat atatzen da etxetik eta zegoen den botxarra eta abarkak hartzetxo biderako eta mezarako espartzinek. Ailatzen da meza eta kanbiatzen da espartzinek eta etzakin non utzi abarkak da uzten ditu Jesusen gurutzen da. Jaten da konfesatza eta apezak esaten dio. Zu gaialdak izo Jesusen egune dela eta Jesus zerura igotzen dela eta. Jesusen zeruratze eguna, ez? Asentzioa, ez? Bai. Ai, mekauen ordunera abarkez zerura emanen ditu. Oso ondo, Noe! Ea zebat! Pustarri ematen dizkioten bere lagunek. Amari Pustarri! Kika taldearen kasu honetan. Txiribitonek bere mekanismo ondo ikasi du, eta guazen urrengo gure Ai ba! Xabier Errasti Aginagako gizona. Bai, Arratsaldeon. berdin. Zu futbolista izango zara, ez? Bai. Itxuraz. Eta ondia izatezenerako futbolista? Bai. Futbolista edo beste langintzaren baten atzetik zabiltz? Ba, Euskal Telebistare, bai. Nola? Euskal Telebistaren langile izan nahi duzula? Bai. Ai, ba, enuen, nik sekula onolakorik entzun. Eta zeirezu, ze langintza gustatuko litzezuke, ba, ez dakit hemen gutxi ikusten da, baina hor traste horietan zehar dauden jende horien artean langintzarik politena zurentzat zein da? Norena da? Kamarakin hartzia. Kamara izatea gustatuko litzezuke? Eta zer gehiago? Pailazoa. Pailazo izatea ere bai? Ez da ofizio txarra, ba. Eta ze pailazo nahi zenuke izan esaterako? Txirri, mirri ala txiribiton? Txirri. Jo! Ze ondo, zergatik hori? Ba, oso ederki itezulako pailazo langintza. Eskerrik asko, hermano. Eta ondo entzun dezatela mirri eta txiribitonek, Nolako fansak ditudan aginan. Beno, baina gaur beste zerbait egin behar dikuzu. Baloiarekin hasiko zera gaurkoz, telebistarekin baino. Zer egin behar duzu baloiarekin? Ba, hankakin. Hankakin ibili? Ba, jartzeite hor, albo horretan, kamarak jarraitzen zaituzten eta hasi zindezke baloiarekin zure trebetasunak egiten. Ea! Segi, beste pixka gehiago? Oso ondo! Xabier Errasti entzat. Atoz, ea zenbat Pustarri ematen dizkioten. 10 Pustarri eman dizkiote. 10 Pustarri salsa talderako. Hor ditugu Pustarriak, oso ondo txiribiton. Eta ean hor dugun hemen. Oraingo honetan ez da Aginakoa baizik eta Pika taldekoak gaur guztiak leitzakoak dira, Bai ala ez? Bai. Bai jauna, Daniel Miura zarazu. Bai. Dan asmatzen dut ni gaur, Bueno, asera nena izan dasi, baina gero ondoren bai. Aizu, zuk kirolari itxura daukazu, Kirola egiten alduzu? Bai? Bai. Ze kirola egiten duzu? Karate. Ai, ama. Eta nola egiten da hori? Ja, egin erekin karate. Ez da bat ere polita, Ja, oraingoan ez didazu hori egingo, orain ni joko zaituteta. Ja, jarri presto. Zer? Zer? Oi! Ai, ama! Oso derki, baina karatea ez da niretzako egina. Aizu,
Eta pixkat zerbait harinagorik egiten ba, dakizu? Bai, Zer, esate baterako? futbola. Futbola. Bueno, ba ez dugu hemen demostraziorik egingo, Futbola eta zer nun jokatzen duzu futbolean? Herriko ekipoan? Nire eskolako ekipan. Eskolakoan. Eta zer zarete, bailarako txapeldunak? Bai. Bai, postutzen naiz. Gaur egin behar duzuna, ala ere ez da honelako gauza violento bat izango. Bortxak egiten ez gera hasiko. Egin behar duzuna askoz ere hartxekinagoa eta kutxunagoa da, ezta? Zer da? Mimoa egin behar duzu. Zer adirazi behar duzu, begiratu behar duzu. Zer egin behar duzu mimoarekin? Etxera joan Txera joan? eta jan. Eta jan. Bueno, bitartean ni nire giltzurdina konpontzera noa. Hasi. Bafaria prestatzeko denborarik izan, baina hori gero egingo dugu biok elkarrekin. Bale? Tira ba, ea zenbat pustarri guztierentzat? Nik uste trampa iten nahi direla, 10 pustarri. 10 pustarri, Txiribiton, ikarentzat 10 pustarri. Hor ditugu pustarriak eta gaur arratsaldeko lehenengo neskatoa. Kaixo, Edurne? Egunen? Edurne... Arratsaldeon. Berdin da. Edurne maioz dugu eta aginako neskatoa. Ja, uste genuen gaur mutikoa bakarrik izango zirela. Zer esanik ez dago gaur soinua jotzera etorri zerela onera, ezta? Oso atsegin zaizu soinua jotzea? Bai. Bai, tira, bintzat beldurrek ez dizu ematen, Ez. Ez zaizu, tira, onara, itxusia bintzat jotzea, iruditzen. Aizu baina, goazen beste zerbait eta hitz egitera, ezagutu zaitzaten ondo Euskal Herrian zehar. Zer zaizu zuri atsegin soinua jotzea zaparte? Igeri. Igeri egitea? Ai, amatxo, baina aginagan bizi den neskato batek igeri nola egiten du? Non egiten du? Hori jon. Hori jon. Udako partez, noski? Bai. Nola egin? Zer egiten duzue? Nora joten zerate? Ba nire ize bendatxa, eguna pasatzera, eta bitartean igeri. Zer egiten duzu igeri? Goiz eta arratsalden? Ez. Arratsaldean. Eta goizean zer egiten duzue ba? Baineran entrenatu? Ez. Ez? Ez. Eta neguko partez igeri guztiak pikutera joango dira, noski? Bai. Bai? Eta orduan zer egiten duzu? Soinuarekin kontrolatu? Bai. Zer jo behar diguzu, Edurne? Maria Jesus. Maria Jesus zer da? Kale jira. Kale jira bat. Hasi zindezke jotzen diguzun. Utziko dugu beste guztia. Eta ea, salsa eta pikak zenbat pustarri ematen dizkioten Edurneri. 12 pustarri ematen dizkiote. Zorionak, Edurne. Ea, salsarentzat 12 pustarri. 12ak erori dira, eta goazen gaurko azkenengo neskatoarekin. Arratsaldean. Berdin. Natalie Eskudero. Bai? Bai. Leitzako neskatoa. Leitzan jaiotako neskato ederra. Ez. Bai, hankasartzekin hasi naiz.
Beno, baina Areson jaioko zinen orduan. Ez, Goizuetan, ez, Nafarroan, ez, Euskal Herrian. ez. Non jaio zinen? Ameriketan. Ai, ba! Puh! Tira, enuen erreza, Zer lekutan Ameriketan? Kanadan. Kanadan! Kanadiarra zera beraz, edo Euskalduna. Erdi-purdi. Aizu, eta Kanadan egon altzera azken denbora honetan. Ez? Ez. Noiz etorre zinen Kanadatik ba? 3 hilabetekin. Oso txikia zinen beraz. Nolako txikia? Horlako txiki. Uizu politxa! Eta izen bera zenuen, Natalia izen ez zenuen orduan ere? Bai, Bai, beti erabili duzu izen bera? bai. Oso derki ditzen zait. Aizu, nolakoa da Kanada? Zure begi txikiekin zerbait ikusiko zenuen, Bai, nolakoa da, esan, kontatu niri. Handia eta Eta? arbol asko ditu. Bai, leitzan ere badaude, arbol asko. Ja, leitzan baino gehiago aldaude. Bai. Zen mendipila egongo diren. Eta zer gehiago dago Kanadan? Ibaiak. Eta... Pinguinoak. Bai. Esan. Eta pinguinoak. Pinguinoak. Joan nahi altzen duke Kanadara? Bai. Nik ere, bai. Aizu, haundi izatean zer izango zera? Medikua. Zergatik gustatzen zaizu mediku izatea? Diru asko irabazten delako eta... Eta Kanadara joateko diru asko behar delako, ez da? Bai. Noski. Beno, gaur zerrekin behar diguztu? Berso bat. Bertso bat? Bai. Kantatu nahi duzunean, Natalia. Sei baso aterata, sei tragotan ustu, beste sei erateko, bildurrarik ez du. Eran azkarki baina, pagatziaztu, hola tabernariak, nola aberastu. Oso ondo, Natalia! Ikus dezagun, zenbat pusterri? 10 pustari eman dizkiote Nataliari. 10 pusterri, pika taldearen beraz. Eta honen bestez amaitzen dugu deburuz honen lehenengo zatia. Aste honetako... Aste honetako bigarren zatia, bero-beroa izango da. Salsa taldeak 34 pustarri lortu baititu, pikak berriz 32, bi pustarri bakarrik, bi pustarriren aldea. Guazen bada gaurko lehenengo frogarekin, salsak pikaren aurkako lehenengo froga, honelakoa du. Gezurra ala egia izeneko froga da. 8 esaldi entzungo ditu lehendabizi saltsak eta ondoren pikak. Esaldi horiek gezurrak ala egiak izan daitezke. Hori adierazi beharko dute bai salsa eta bai pikakoek. Salsa hasiko da noski lehendabizi. Ulerturik salsa taldea? Bai! Bai, nahi dezutenean beraz, hasi zindezteke. Gezurra ala egia. Elkano Getarian jaio zen. Gezurra ala egia. Bilboko alkatea da. Bilintx pilotaria izan zen. Egia? Egia. Nire aitaren aita, nire aitonaren aitona zen. Oina muña zen. Eduardo Txillida dantzaria da. Abuztuak 31 egun ditu. Egia. Barsaren bandera zuri, gorri eta berdea da. Bai, kurriña. Munduko azken puzkargileen lehiaketa Txiribitonek irabazi zuen. Bai! Bai, egia! Egia. Ondo da, salsa taldeak 1, 2, 3, 6 izan ditu asmaturikoak. Beraz, txalo handi bat eman dezaiogun salsari. Eta honen bestez, 6 pustarri saltsarentzat.
6 puxtarriak hor dira eta froga bera pika taldearentzat. Oroitu pika ez dela bai edo ez baizik eta gezurra ala egia erantzun behar. Beraz, aurrera. Iparragirre urretsuarra zen. Egia. Espainiako hegoaldean badira kanguro batzuk. Gezurra. Hilabete batek izan ditzake 5 ostiral. Julio Verne ia ziltzen. Berde bat zegoen. Egia. Nire aitaren semearen semea nire semea da. Gezurra. Mutriku Bizkaiko herri bat da. Bai. Ilargia lurbira lurra baino handiagoa da. Egia. Mirri txirri baino askoz altuagoa da. Bai. Ez. Nola ez ez? Beno. Pika taldeak esan berra dago, tirak gauza politiak erantzun dituela, baina 3 bakarrik asmatu ditu. 3 puxtarri beraz, pika taldearentzat. Eta goazen bigarren frogarekin. Bigarren froga nolabait musikala izango da, baina musika orain haurtxoek, salsa eta pika taldekoek jarri beharko dute. Gure kanta, txirri, mirri eta txiribitonen kanta kantatu beharko dute, baina ez haien ahots arruntarekin, baizik eta aberetxo batzuk kantatuko lutekeen bezala. Aberetxo horiek nortzuk izango diren? Zera ba, zakurra, astoa eta erbia. Nola kantatuko luteke zakurrak, astoak eta erbiak txirri, mirri eta txiribitonen kanta? Ba, gutxi gura bera, honelaxe, hasi bedi salsa taldea. Herria. Segurra. Ira batea. Benetan, ez dira Orfeoi Donostiarrekoak, baina abere nahiko politak dira. 10 puxtarri eman dizaizkigun beraz, salsa taldeari. Eta pikak badaki zer egin behar duen. Berriz ere gauza bera edo agian hobeto. Asbedi nahi duenean pika taldea. Tira. Hauek ere parekaturik geratu direla esan beharko. Beraz, eman dezaizkigun pikatarrei ere beste 10 puxtarri eta beste txalo handi bat. Eta guazen 3. frogarekin. 3. froga honetan, barka, 3. froga egin aurretik zera egingo dugu. Guazen joan den asteko galderari erantzun diotenei gure erantzuna nolabait ematea. Horretarako, mirri eta txiribitonek aukeratuko dute karta guztien artean 3 karta, 3 postaltxo. Gauzatxo bat eskatuko nizuke hortxoak, postalak bidali mesedez. Karta baino atseginagoak ez dakit, baina errezagoa baitira guretzat ez baitugu irikitzen ibili behar. Beraz, mirri eta txiribito nahi duzu denean, zozketatu nortzu diren aste honetako garaileak. Arriba, Concho. Ea. Txoli Gorostidi, Turkale, Teba!
Beraz, aste honetako hiru sariak Gipuzkoan gelditu zaizkigu. Bizkaitar eta Arabarrak zuen karten, zuen postalen zai gaude. Badakizue honelako argazki bana, txirri, mirri eta txiribitonen argazki bana jasoko dutela, bai Txoliz, bai Jokin eta bai Ainoa mutiko, neska mutiko hoiek. Beraz, badakizue, zuek ere parte har dezakezue eta zer egin behar, galdera honi erantzun eman zuen postal horretan. Honela dio aste hontako galderak. Joan den asteko Tortolikaren abenturan, pertsonai gaizto bat azaltzen zen, oso pertsonai gaizto bat azaltzen zen Tortolikaren abenturan. Ze izen zuen pertsonai horrek? Zuen erantzunak, noski, don kikilikon 625 postakutxatila Donostiara bidali behar dituzue. Ze izena zuen pertsonai gaizto horrek, joan den asteko pertsonai horrek, berriz ere, don kikilikon 625 postakutxatila Donostiara bidali zuen postaltxoak eta honelako argazkitxo bat zuentzat izan daiteke. Baina jarraitezagun gaurko 3. frogarekin. Oso berdindurik daudela esango nuke nik bai salsa eta bai pika, beraz nor izangote gaurko garaile. Zer egin beharko dute bada 3. froga honetan? Txirri, mirri eta txiribiton hirukote berri bat osatu beharko dute. Horretarako, emango dizkiegu nahiko paper, nahiko traste, haiek aurrek gure itxura har dezaten. Ondoren, guk egiten dugunaren zertxo bait egin beharko dute, imintzio bat egin beharko dute. Baina hasieran 2 minutu izango dituzte, haien itxurak gure itxuran aldatzeko. Beraz, denbora, 2 minutu. Minutu bat. Hogeita 10 segundu falta. Eta denbora salsa eta pikarentzat. Listo! Orain beraz, talde bakoitzak minutu bat izango du saltsak lehenik eta pikak. Ondoren, txirri, mirri eta txiribitonen parodia bat, imintzio bat egiteko. Dispuesto zaudete saltsatarrak? Bai, dispuesto, presto! Nahi duzutenean, minutu bat, denbora! Arratsaldean aurka, zemo zaudete? Ja? Nola
Benetan ondo salsa taldea emain dezaizkiegun beraz, 12 puxtarri salsa taldeari. Eta pikatarrak prest egongo direnez, nahi duzutenean beste minutu bat. Denbora! Benetan mirri berri hau pailazo baino boxeolari zirudien, Eta ez dakit gure ofizioa ere ez ote diguten kenduko. Eman dezaizkiegun beste 12 puxtarri beraz pika taldeari. Eta entzun gaurkoan nola gelditu den puxtarrien gora berau. Saltsak 62 puxtarri lortu ditu, pikak berriz 57. Beraz, gaurko garaile bikaina, saltsa taldea izan dugu. Sariak beraz, pika taldeari, txalo ozen batez. Eta txalo agian ozenagoak gaurko saltza taldeari, pika taldeari, pika izan baitira irabazle, eta guztiekin agur esango dizuegu, datorren aster arte. Gure pailazo maiteak Karibeko uarte batetan zeudela piratek harrapatu zituzten. Tortolika martxan jartzen etzietela erakusten eta erroke kapitaina pirata maltzurrak uretara bota zituen. Honezkero itxo ote dira? Uretara! Kontuz! Manoa? Manoa uretara! Pazientzi pixka bat! Utre! Sultan! Paregabeak zarate! Etorri hona! Tiburoia jango dituzte. Mirri ere hemen dago, Txiribiton. Mirri ere bota dute. Kaixo, Mirri. Erroke kapitain zitalorrek ez gaitu badanak bota. Txirri! Zer, Mirri? Itxo egingo gaitu kemen urazpian! Zaudete lasai, Mirri eta Txiribiton. Horretarako pilula hauek ekarri baititut. Hala, hartu den bailen bana. Azka! Hartu. Benetan gozoak dira. Goxoak eta onak gainera Mirri eta Txiribiton. Hauei eskerrak arnaz hartu ahal izango dugu hemen urazpian. Hauek? Zeinek egin ditu? Eusko Jaurlaritzak eta haren ikerketa saiak eginiko pilulak dirauek, Mirri eta Txiribiton. Orduan, ez daukagu
bat ere arriskurik itxaso ondoa. Arnasketa aldetik ez Mirri eta Txiribiton, baina itxaso hauetan, okerrez banago behintzat, tiburoi asko eta asko dago. Tiburoia! Bai, Mirri eta Txiribiton, tiburoiez bete-beterik dago itxaso hau. Ikusten! Txiribiton potolo horren errua du! Zergatik Txiribitonen errua, Mirri? Berak aserrerazi duelako erroke kapitaina! Ez nago guztiz ados horrekin, Mirri. Kontuan izan, ikere, adarra jodiokala ondo erroke kapitaineri. Adargi, orduan Txiribiton barkatuko alnau. Txiribiton, meserez, ez honelako soinurik atera, bestela tiburoiak esna daitezke eta gure gana etorri. Beraz soinurik ez egin, eta meserez Mirri honenak askotan zera izaten da. Tiburoiei aurre egiteko zerbait asmatu behar dugu. Ikusten Txiribiton! Tiburoiak etorriko ditu gire erruaren gatik. Badut ideia bat, tiburoiak usatzeko. Ea, Mirri, zera ideia bikain hori? Sua egin genezake, sua piztu. Horrela ez dituk etorriko. Zein inozoa izen, Mirri. Ez daiz konturatzen hemen ez dagoela sua pizterik. Zerga, jakina, pospolorik ez diago ekarri. Ikusten Txiribitonen errua berri, esan dio han ekartzeko potolorri. Mirri, inozoa eta babolioa gainera. Pospoloak ez, nola piztuko diagu sua uraztia. Urak itzali egingo luke sua, ez dago pizterik. Egingo dugu orduan! Zerbait asmatu beharko dugu, Mirri eta Txiribiton. Ni gainera, hasi nauk tiburoien hortzak entzuten! Hasi nauk tiburoi pauso hortzak entzuten! Tira, Mirri, baina ez zergatik eiztonelako txotxoloa. Nola egingo ditek tiburoiak hortzik? Nola emango dituzte tiburoiak pausoak? Tiburoiak igeri egiten dute. Ez egia zer den baina zaratatxo bat bazegoke entzun! Ez da posible, Mirri, ez da posible. Baiet, horti dator bat Txiribito! Ez da egia izango, Mirri. Baiet, eta baiet! Tiburoiak ote! Jan egingo gaituzte! Ez, Mirri eta Txiribitone! Baiet! Jan egingo gaituzte! Nuke honela hil nahi nik behintzat. Tiburoiak itxibegiak ondo! Ondo itxiak ditut lehendik ere. Nago bildurra! Tiburoiak jango dituzte! Koko pailazorik ederrena! Txiribiton heldu fuerte. Mirri batez ere! Horrelako puxkamina! Itxasazpian hil eta gainera tiburoiak janda. Tiburoi batek ukitu egin nago! Ai, bai, buruan ematiko, bai! Ai, Mirri, nola da hori posible? Ai, oin zorionak egiten zizkidak berorrietan! Baina nola da hori posible, Mirri? Bai, eta gainera, oso eskuleuna zeukak! Ez da posible, Mirri, tiburoiek ez dute eskurik. Kili bat egiten zizkidak! Izatekotan, Mirri, olagarruren bat izango da, baina tiburoia ezin. Olagarruren bat? Bai, olagarrua. Tiburoiek ez baitut eskurik? Oso eskuleuna zeuzkan eta... Kontxo, olagarroa, baina ezkonduta zeoke olagarroa. Ezkonduta? Bai. Zergatik ezkonduta, nola dakik hori? Eraztuna duelako, hemen? Eraztuna, Mirri, Bai. eraztuna. Bai horixe. Ai, Zer uste zenuten bada? Urpean eraztunik etzela? zer da, horik ezin dezake sinetxi, ni ametxetan otenago edo. Ez da amets bat.
Neptunoko itxasoetako jaun eta jabe bidali dit zure bila. Eta non dago gizon hori? Non bizi da? Hor. Guazen hori. Guazen ikustea Neptuno edo tipo hori? Guazen txiribitu. Ia horretik baspare! Sei txiribitu? Kaixo, irukote. Pasa aurrera, pasa. Irri txiribiton, egin gauza bera. Jamalaja! Kamuliji, jolomoja! Pagutximiliki, gologutximilipa! Tira, nahikoa da. Nahikoa da? Hemen kanpotarrak beti beso zabalikan hartzen ditugu. Eskerrik asko, jauna. Benetan leku zoragarria duzu. Ez dakizu zein pozik gauden hor itxasotik atera eta zure etxe bikain honetara ekarri gaituzulak. Poste naiz. Aizu, gizona, eskerrik asko, Hor kanpoan, tiburoiak zeuden eta kasik jan egiten gaituzte. Urdu, ibili zaete, Bai, konturatu naiz. Horregatik bidaliek nire zerbitzaria. Ni Neptuno naiz. Neptuno? Guztiko itxasoen jainkoa. Gezurra dirudi jainko batek onelako izen itxusia izatea. Mirri, mesedez, kontxo. Aizu, Protuno. Neptuno naiz ni. Neptuno, aizu gauza bat. Zu botere handia daukazu nunbait ez da, Eta erroke kapitainak baino gehiago agintzen alduzu. Erroke kapitana, bai, noski. Nik erroke kapitana bezalako hogei, mila gainditzen ditu batera itxasoan bada. Ni Maria eta Jose, hogei erroke kapitaina. Asko da, ani, Asko da, Mirri? Gehiegi. Eta galdera batzut egin behar dizuet. Bai, nahi dutuzun guztiak, jauna. Bai. Nor zareta zuek? Nondi zatozte eta zertara? Esango dizut, jauna. Gu gara, txirri, mirri eta pailaz, eta txiribito. Txirito, kontxon, munduko pailazorik ederrenak, politenak, jatorrenak, xelebreenak, regorizkoenak. Euskal Herriko pailazoak. Pailazoak. Bai, jauna, pailazoak. Egia alda hori. Noski. Ez zarete badazuek izango pailazoen aitzikiakin niri zerbait lapurtzera etorri zarete. Ez, jauna, ez. Gu pailazoak era, Egitazko pailazoak. Bai, jauna. Benetan egitazko pailazoak. Egitazko, benetazko, realitatezko pailazoak. Egitazkoak. Pailazo oso. Zarete zuek izango zientzi gizon horietakoak. Honea bastar guztia masiatzera etortzen diren horietakoak. Ez dago beldurrik, jauna. Ni baniteke zientzia gizon izatia, benetan jakintsua naizelako. Baina nire lagunak Mirri eta Txiribiton... Nire lagunak, xeri lagunak. Ez dago mundu osoan, Neptuno jauna, hauek baino hastak irtenagorik. Hainaiz bate fiatzen. Esango dizut, jauna, lasai egon. Ara, konforme otezinake, guk gure pailazo kanta bat kantatu bagenizu. Tira. Hasi gaitezen bada, Mirri. Ea. Txirrita, mirrita, txiribiton, sagarra, manzana, ikatza, carbón, mujer, Andrea, ta hombre, guixón, Shanti, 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 chiribi, chiribitero, shanti, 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 chiribi, chiribiton, tximpon. Bai, sinisten dut, benetako pailazoa zarete. No, eski, jauna. Eta oso nahi gainera, Aizu. Esan nahi duzuna. Zue biak oso ongi abestu duzue. Bai. Nik batez ere. Beste onoko honek ez du abestu. Noski, jauna. Ez ote dau izango zientzilari ospetsuren bat. Zientzilaria ez. Tipo petrala da. Entzun ondo, Neptuno. Gure lagun Txiribiton mutua da, horregatik ez du hitz egiten. Baina ikus dezazun ez dela zientzilaria, baizik eta pailazo goiti berakoa dela, ea Txiribiton, egin pailazokeri bat. Egin dezala.
ikusten nola... Hori pailazok den. egin zozoa. Baina, hori edonork egin lezake. Bueno, Horrek ez du adierazten pailazoak egin. egia da. Ia beste gauzaren bat. Egia da, gu ez gara titiriteroa, gu pailazoak gara. Beraz, txiribiton egiozu jokuren batea. Zaira mukiak entzen? Ikusten, jauna? Oso ongi, kankailu, oso ongi. Bai, sinisten dut, benetako pailazoa zaretela. Fede honeko gizona dukau, Postitzen naiz, jauna. Aiztu Neptuno, baina egia esango dizut, gure gaurko eguna oso gogorra izan da. Lehen da bizi tortolikan egan ibili gara. Izugarrizko bidai egin dugu. Gero erroke kapitainarekin izan ditugu gure gora berak. Egi esan orain, lo egin nahi genuen. Bai. Ongi Posible bada behintzat. Ongi etorriak. Postutzen. Orain deskantzu pixka bat hartuko duzu. Bai. Zu, etorri nirekin, nire logelara, ondora. Ederki, mil esker, postutzen nago horre. Eta zu, Eta egun urtzeko gaitu ba. eramaitzazu hauek bisitarien logeletara. Tira, txibiton. Guazen txirri. Nahi duzunean, Neptuno. Txikibitonek bildurra zeukak! Bildurti! Aluntza? Aluntza joan behar bat? Aluntza joan behar? Gauzak uste baino hobeto joan zaizkie txirri eta mirri eta txiribitoni. Baina gaua luzea da eta edozer gerta daiteke. Benetan lo lasai egingo ote dute pailazoek? Atzo endaian nintzen, gaur berriz Parisen. Atzo endaian nintzen, gaur berriz Parisen. Traka, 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 tren, traka, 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 tren, ari naiz ibiltzen. Atzo Gasteizen nintzen, gaur berriz Berlinen. Atzo Gasteizen nintzen, gaur berriz Berlinen. Egan negazkin, ari naiz ibiltzen. Atzo Pasaian nintzen, gaur berriz Londresen. Atzo Pasaian nintzen, gaur berriz Londresen. Txapa, txapa, txalupan, txapa, txapa, txalupan, ari naiz ibiltzen. Atzo Gorbean nintzen, gaur berriz Uzturren. Atzo Gorbean nintzen, gaur berriz Uzturren. Txapa, txapa, txapa oinez, txapa, txapa, txapa oinez, ari naiz ibiltzen.